zeinen inguruko marrazki bizidun seria egin ari dira pentsatzen, eta Andoni eta Maialen dauzkate zalantzak. Zein ote dugu bitan hortako hobea, biokin nasketa egin liteke ordea, personaia izan leike ideia grabea, ez gizon edo Andre, gizon ta Andrea. Bat merezi dezu zuretzat bakarrik. Naiz horretako jarri ninteken ni prestu, bakarrik ezin naute horrela aurkeztu. Dibujantea ez jarri estu, hile hau egiteak lan handirik ez du. Lana egin liteke behar den guztia, zure pasartentzat behar da hastia. Buru boro bilori ta Espainiazpia, ja ikusten ari naiz zure marrazkia. Baina zure aitea hobede bukasi, horrek ere baluke beharrein bat grazi. Ikusten dut jadanik ikusi, neskatxo bihurri bat gobarata guzti. Zure historialak argi eta laino, zenbat bakera datxo Andoni gaurdaino. Arazoa serioek behar luke laino, temporada gehiago goen kalek baino. Biona egitea litzaken trantzea, gure euskal telebista nolako etxea. Honena da gu bion irudik hartzea, eta nahi dutenean errepikatzea. Errepikatzea